Hortxe doa Arginano bigarrena, lehen da biziko frogarekin. Kanardiko Fuet Kasatarradeia zebakitzea du helburu. Ari da poliki-poliki aurrera eta atzera labanarekin. Listo, burutu du lehen da biziko froga. Bigarren frogariekin dio dagoeneko Arginano bigarrenak. Sukaldeari bi buelta eman behar dizkio labeko erretiluarekin. Sekulako jendetza inguratu da sukaldera kirolari zaroztarra animatzera. Erretilua labean sartu eta... Bukatu du bigarren froga Arginano bigarrena. Kanaerdiko Fuet Kasatarradeia zerditik moztu behar du Arginano bigarrenak. Zalan erraza izango zutikako Fueta baita. Zailtasunak dauzka baina tira! Moztu du Arginano bigarrenak. Oikasta! Eguerdion, lagunak, tagari ongetorri, eguerdion. Bueno, sukaldu bat olo jantzako, ze ariketa jarriko ituan iteko. Adibidez, saku bat tipula zuritu neharrekin gabe, antxua garbitu, olako izango ertziko zin, ezta? Bueno, ez txarra, mozke buelta batzuk eta gero esango itzen. Emango jo buelta bat emaio, prepatu ingo jau ekarrekin. Bueno, sukaldu duatoloia ez, baina bea Euskal duatoloian antolatzaia da, pentratoian are bai, ezta, garikoitz? Eta horren arira biliko gaituk, urra buru bat prestatzen bitartian, ezta? Bai. Sukalden zemuz moldatzea iz? Bueno, moldatzen hau. Bai, antolatzen ebai, sukaldia, oke egiten ebai? Antolatzen hobeto, antolatzen egiten baino. Bueno, azteko eta behin, ondo pasako deu, urra burua prestatu, eta gero nola ez, duatoi eta pentatoien arira aritu. Bueno, lagunak, eta gari, garatuko jat pausuz nundik noa ibiliko gaitukoen errezetakin, bale? Bueno, azteko eta behin ikuste zuen bezala, hemen txedakatu urraburu bat, dolaia garbituta, eskatak enduta, ingotena da bai garbitu, lomitok eta garbi utzi, eta urdaia espikon bildu. Hoi bai, hoi laberatu baino lehenuo, ingo deuna da, labian piperrak erre, gio piperrak zuritu, eta ingo deuna da piperran ohetxo bat. Ohe bat pipertxona, gero urraburua urdaia azpikokin, eta gero hemen ingo deu saltxa berezi bat. Saltxa biteko erabiliko deu baratzuriak. Baratzuriak ingo ditugu zuritu eta oliotan erre. Gero, baratzuri horrek, olio hori, ospina eta gorringoa erabiliko deu emulsio bat iteko, maionez antzeko bat. Eta gehoz, banatu deun zuringoa, bai, arrotuko deu, eta ingo deu nasketa hori, eta zuringoa nastu. Geratuko masatxo batola aireatxua, eta hori emango deu urdaia azpiko eta urraburun gainetikan laberatu, eta ingo da, kurruskari bezala gelditu. Hola, holandesa, beharnesa, horietako zehose, holako antzeko zerbait ingo deu. Eta gero, hori gutxi balitz, hemen ingo deu, entxaladatzo bat, hola, lagungarri bezala iteko. Kukulua dazkau, kukuluei ostuak enduko jau, eta ingo deuna da, ostu horiek bete. Ostu horiek betetzeko, ze ingo deu, hemen dazkau, muskuluak, ziapia, gazta feta eta alkaparra batzuk. Gio olibak aparte lagako xio, baina horik danakin ingo jau krema bat bezala. Batituko jau, jarriko jau kukulun oston gainean, eta gero oliba beltza xerretan ingo deu, eta gainean jarriko deu. Eta hola esate jau entxalada pixka janti jaula bai, ezta? Ondo. Bueno, zukalden zemuz moldatzea iz? Bueno, moldatzenak. Moldatzea iz? Olako goza berezikin igual kostatzea. Bueno, elan errezak ingo izkiu. Beza, nik arraia garbitzen juno, piperra laben sartuko izkiat, eta hik ingo jakenak hemendikan lau ale zuritu. Bale? Oli jotan jarriko ju, gio nasketa hori prestatzeko. Ados? Bueno, esan bezala, olio jarriko hemen, konfitatzeko baratzuri horiek, eta ni laberatuko ditut piperrak eta arraiak bai, ire kontu hori. Bueno, kontatu iguk, igande hontan, finala ondit ja, zeintzuk dopatuko izki jau, ja sailkatuta zeudek, ezta? Bai, ja 21 kirolari izan genitun kanporaketan. 21, oire gorak, hasia, gurren gortian, hainbeste igotzen baitu zenbat izango zia gurren gortian. Egia da, aurten izan dela lehenengo alde jaula izen emate irikila, eta uste baino kirolari gehiago apunto zezkigula.
eta 21 guztira. 21 lagun apuntatu dira, parte hartzeko. 21 aizkolari esango nuke. Aizkolari jaia dana Bai, gordun, ez da? bai. Karo, nola aizkola eta korrika sustartzen dian, ez da? Hoi da, gehien bat, hoientzako prestautako txapelketa da. Bikain. Eozine parte hartzea daka, baina... Bikain. Da, zeintzuk iritsi dira, a ber, ze bost topatuko ditugu igandian? 6 pasatzen dira finalea. 6 dira. 6 pasatzen dira finalea. Bosta da, eguna, bostian, 6 pertsona. 6 pertsona pasatzen dira, eta pasatzeanak izan zian, Oier Kañamares, hoen eintzuna, gero Ibai Soroa, Arkaiz Jauregi, Suarri Rodríguez, Xavier Zaldua eta Eneko Zabalegi. Hoxek izan zian, finalea denbora hoben egin da, pasatzean 6 finalistak. Zuaitz Mugertza ez alda, lehen mortin irabazizun, ez da? Ez, Zuaitz Mugertza ez du parte hartu, martxoa 26 daukalako Eneko Otaño kontra apustua. Erronka, sekak orduan, Pena, galanta, hemen egon zuan gurekin da jata enborra mostu genian da bana, eta bere txian egon dituan, bai. Egarra paria nahiak, orain txiak hemendikan, bezarka da hondi bat. Faltan botako ditugu orduan, bueno. Baina, beste artista asko dengo dira, beste kirolari puntakuak, eta baltzio bertan favorito ikano, baten bat izango alda hor, danak behai behira daudenako, apostua zenen alde daude, nola dihoa historia? Galdera honen diezu, baina... Zu antolatzaia izan zaezintzea busteo, ze? Bustitzea Gari bustiak bizkat. Bustitzea batzakat, baina... Baina ez zio garbi ikan. Ena bat eruditzen, zatik, adibidez kanporaketan Oier Kañamares egiraztun, eta inorrek ez ginean espero Oier egiraztuko ikan. Eta orduan daude nivel batian, oendikan txapelketa berri badana, eta ez dakiguna jendia nola moldatzen dan, eta nik uste finalian... Orduan gauza berri getotzea hortun, ez da? Nik uste finalian... sorpresa hondik izango diala. Bai, ona, ik intriga gutxi, hoi ondo zioketa. Nik alazuket, intriga. Bai, ondo. Bueno, eta bertan, ze proba iten dira, badakit, aizkoran ibiltzen diala, korrika iten duela, semifinalian, zein du eta guain finalian ze topatuko dugu. A ber, Euskal Duaturean oinarria da, aizkoa eta korrika, baina iten dute. Egurra etzande baki, korrika egin eta amaitzeko egurra zutika baki. Vale, oza horiek desberdintasuna, egurra zutik eta etzanda ebakitzea. Etzanda, bite ebakitzen dute. Eta hori berriak gure kirolarintzako, ez da? Zutik ez etxekitek. Ez zaude goituta mosten, ez da? Gutxigo egiten duten modalidade. Basua magarrik, basuan. Basua magarrik, arrola zuti daunean, orduan ebakitzen dek. Ez, eta gauza da, kanporaketan dintzuten lana, izan zan... Bi egurretzan da ebaki, 45 ostontzako, 2 kilometro zezen plazan bueltan korrika, eta amaitzeko 45 ostontzako zutika ebaki. Zutika, bale. Hor da nundo zailtasuna, zutikakoan da zailtasunik ondena. Etzan da ebaki eskoran egin, korrika egin eta ondoren zutika... Gaina honekatuta eta gaina zutikako etortzek, ez da? Hor daukan zailtasunik ondena. Eta adibidez, nik ikusteko desberdintasuna. Enbor berdina, etzan da ziogenian, zenba denboa mozteie eta tente daunean zenba denboa mozteie. Etzandako enborran denborak nahiko berdintxuk izaten dira. Gio zutikakoan asko disparatzen da. Azkenen batzuk segun teknikan arabera, zenbat ibilidan arabera, veterania arabera askotan ebaita, eta alde handia da. Batek igual 3 minutu moztuko ditu eta beste dut 7 pasako ditu. Azkenean dago... Eta hor askotan buelta eta pasa ite ziotek, hor ja gibela ginola etortzituken nian korrika indageo hor etortzitu ja gora berak, ez da? Ba, hor gertatzen da, etzandako egurrak eta nahiko berdintxu bakitzen dituela, korrika nahiko berdintxu biltzen dira, pero azkenen buelta bat o bin aldea atatzen die. Eta segun nola iristea izen, ja hor normalitzek ja azkeneko enborretan, ez da? Azkeneko zutikako horrek dan esaten di. Azkenean, nahiz eta korrika atzetik bukatu, gehi igual denboraz asko zelena bukatuko du. Bikain. Eta adibidez, guain finalian, zein berdile? Guain finalian ingo izkile, lau etzande baki. Bai, bikoitza? Bikoitza. Vale. 4 kilometro korrika. Dana bikoitza? Bai, eta 4 zutika. Vale. Eta edizio hau, bigarren edizio da, iaz zuzenean finala jokatu zen, eta Huez Mugertza izan garaile. Horregatik, nintxekan nik ban itxekin garai izan duela, eta zen dira, ez zaila hon bergu gait.
eta indik apostua ordunarek. Hoitek. Apustu egin dulako ezin dik bitan parte hartu, gaina justu martxuan tokatzeo paren, da... Claro, eta orduan buru belarri hon berriko horrekin. Vale. Batxuri jazen nahi laminatan, osoik, Ba, erdibituta, erditikan moztu, hemen jarriko ju konfitatzen, da gero erabiliko ju olio hau, eta batzu jauek emulsio hori iteko. Hola, eta hemen ikutzen nahi nauk behizak, Hau, garbi. Eskata gabe, azalakin, baino espina gabe. Eta hemen, espina oikentzeko, betu, indi jauna lomua holatea, hau ja garbi ziok, baino hemen erdin, espinatxuak eukitzizkik. Ordu ningo zionadek, betu, hemen dikan alde batekua garbi atea, txeak, horrelaxe, eta beste aldekuai berdina ingo zio. Eta orduan erdian geratuko dituk espinatxuak bertan. Eta orduan gure errezetan ez diago espinaikan topatuko. Umentzako dana prestatzen egin dago, Umentzako, helduntzako, Helduntzako, baina umentzako la urdai aspiko pixatekin eta engainatzeko pixatu. Nik eola nahi, Bai, Bai, Bukau ondila esartzeko nolitako arra. Bai, azkar gaina. Azkar gaina. Dude egin gabe. Ondo. Bai. Bueno, eta pentrato ja ezagunagoak, baina duatloia ez tekain beste ezagutzen igual, ez da? Bai, bueno, ni inkorporatu nintzen mundu honetan pentatolietik, euskal pentatoloia sartu nintzen 2019. Eta nahi nun, pentatoloiak kirolari mota bat muitzen du, eta nahi nun beste kirolari mota bat martxan jarri. Bueno, eskolari jende hau, modele desberdin bat ez. Ezkenean pentatoloia muga ondila daka... Arrilla, pixu asko, no? Pixu asko, arrilla bola, 1 kiloko bola, eta horrek muga ondila jartzen du. Eta, bueno, nahi nun kirolari desberdina muitzeko zerbait antolatu eta bueltak eman izkion. Baina, bueno, gustatzeit antolatzea kirolari desberdina muitzia bai, baino bere zailtasun euki behar du probak, ez? Orduan, duatoloian zailtasuna zutikakoa. Claro, horrek beste ikutu bat ematia, ez da? Euskal pentatoloiak arribola 1 kilokoa jasotzeak bezala zailtasunik handina, bueno, dena zaila. Arrastaka ematen duen, nik ezingo nik, letxe. Baina bez, mugai handina bola gartzen dik, Bai, Jendia probatzen du, bola jasotzen da, jasotzen badu, ja aldeekin aurrea. Ja, bueno, baina hori izatu pasatzen, ja... Inigo landa zautzalde, Inigo landa zautzalde, nela unaek. Are honituan, tolosako... Surfen ozibiltzea. Bai, surfista. Horre egin zian, politia? Bai. Zea, taulan gainean... Taulan gainean, aizkorakin, egurra baki. Inigo landa, etorre enekin agenean kosinatzea, arekin zuen, asimunianen launa ege bai, surfista, eta arretzeka asimunenek taula erraldoi bat, eta taulan gainean jarrien borra, eta moztu zin. Zera, tamba, osoitan. Artista hutza, artista. Hau etortzean egun baten honean, nekin zugalden ditea. Artista, moldatuko zugalden, Moldatuko, mingaina egon demate zimentzat, Bueno, lagunak eta gari, martxantzeko, batzuak hemen konfitatzen lasai, arraia garbi, hau gorde ingo dugu fume bat iteko dugu zerbait, salda ehar bat iteko, eta bitartean jungo dituk arrazola, eta arrazolan zio jatetxe ehar bat, erro jatetxea, eta indio omenaldi bat, amuarra jai, guazen bertara, ikusi guzu gauza harra. Kaixo, Joseba! Kaixo! Hemen gauz, Arrazolan, Atxondo herrian, Jorge, Txaber eta ni, Juan. Erakutsiko zuegu gaur, erro jatetzea. Gauz jatetzien, 17. mendeko baserri baten, da lehen aintzinean animaliak eukite bien beko solairuen berua moteko goiko pisuai, da oin behien dekogu zera, taberna, sukaldea daulan, da goizen ja bero hori mantentzeko dekogu goiko pisuen. Jorge hasi zan proiektu honegaz maiatzaren 26an, pasan urtien, 22an, da, bueno, bera gure izen dauena izen da inguru hain basati bat eukinda, gure izen dau sartu hori, basati hori, osea, gure izen dau erabili basurdia, inguruko animalia, da oso berde dan leku honetan, hartu gure izen dauz, bertako landarea, oztoa, platerretan, sartu. Baserri zinguratuta gauzenez, hartze guz, arrautzak, hemen ondoko baserri batetik, gero barazkiak bai ondoko baserri batetik bai hartzen doguz, ogisa, eztia, gero saiatzen gaz inguruko ardauak bai aurkezten, mailan eta holan, da gero aparte, Jorge egiten dauz bertan konbutza batzuk, orujo batzuk bai.
Bueno, ja ezagutu zuen jatetzea, oin itxiko zuete sukaldariekin, Txabar eta Jorgeaz, eta erakutsiko zuen plater gozo bat eraikiten edo egiten. Kaixo eta eguerdion danoi, ni Jorge Asenjo naiz, erro jatetxeko zukaldaria. Jorge Madrildarra da, eta nik azalduko dizue prozedura dana. Iraun menuan daukogun plater bat azalduko dizuegu. Amuarrainari omenaldia. 2 pasetan doa, hemen daukagu pase bat, eta hor daukaguna da amuarraina marinatua eta keatua, brasatik pasatua, chili crab, saltzarekin, gero menjarran daukagu beurre blanc, saltza frantsesa, eta zapabelarrakin apaindu dugu. Hau, platerraren pase bat da, eta ontxe beste pasea azalduko dugu. Hemen daukogu planktonen eskabetzea, egiten dugu kipula, zena izuaz, porruaz, laurelaz da berakatzaz. Gero ardotzuria, olizua eta ospinaz. Eta amaitzeko piper beltza eta errekako planktona. Aurretik prestatu dugu eta hemen daukogu emaitza. Hemen amuarraina daukogu, dakizu moduen gure herriko erreketan topa dezakegu, antxinan gehiago zeuden, baina orain arrantza kontrolatua dela eta Jesako urtegitik eroste guz, Nafarroatik. Hemen daukagu amuarrainaren azala, zikatuta, gero egiten duguna da frigidu. Hemen amuarrainaren arrautzak, eta hementxe hinojo. Hemen daukagu amuarraina garbi, da oin Jorge moztuko dugu. Zukalde basati bat egiten dugu, gure helburua da antxinako janaria ez galtzea, eta eskaintza ugari ditugu. Iritzi menu degustazioa laburra dela, iraun menu degustazioa luzea dela, gero karta, eta astean zehar menu bitartean eguneko menu bat modukoa dela. Garrantzia ematen diogu gure platerrei, bai kanpotik, platerraren itxurari, bai barruko presentazioari. Prest daukogu hemen amuarraina, moztuta ja, eta sartuko dugu azukre eta gatzien 2 ordu marinatzeko. Hemen daukogu amuarraina marinatuta, hemen plankton eskabetzea manga baten sartuta, eta hemen azala zikatuta. Bakarri faltauko zan frigitzia. Pase hau irau menuan daukogu sartuta, eta honekin batera beste 14 plater. Adibidez, aragia, ostrak, horrela gauza ezberdinak probatu dezakezue. Prest daukogu dana, eta oin inplatatzen hasiko da. Hemen daukogu amuarrainaren omenaldia, ikusten duzuen moduen 2 paseak, eta probatu nahi baduzue, hemen gauz, erro jatetxien, Arrazolan. Ni esker eta agur. Agur, agur! Ona, mutilak, ona, ze jatetxe txukuna, ze platerrearrak indituzuen izokinakin, bueno, izokina ez, nik ikusi kolorea eta izokina, baina ez, da amuarraia, trutxa salmonada, eharra itxura, eta zenba plater, eta zez gauza txukuna iten izaten. Horrela jarraitu, eta gu horian jarraituko dugu. Bueno, indeuna da, piperra labetik ateitugu, zizuen telebistan beti izaten magia egiten dugu, eta 5 minutuetan, eta ordu beteko gauzak iteitugu. Baina hemen dakau, piperrak prest, eta imirritugu zuritu, pepita gatea eta txukun-txukun. Sekula egin alditu piperra bet txukun du. Ez? Gutxitan. Bueno, guantxeak utziko jatik. Errexeak, ikusiko zu. Ingo daunaek, behitu. Zuku hauek, erabiltzeitu nik, bertan gio garbitzeko. Iten diunaek, aurrena txorten atea. Hau ez dio erabiliko. Gero, azalak entzen jungo ditu lasai-lasai. Bale? Ziko presikan, lasai-lasai jun. Eta piperra, takaunean, erdi garbila, behitu zerrez ateatzeken. Gero hemengo, pepitak ateatzeko, nitezio bihatzakin horrela, pepita ateatzen zizkiot. Gero, pepitan gelditzen behar txintxilikan, bezak, uretatik pasatzen ziodorla, hemengo zukutatik, eta bertan gelditzen jute dituk. Berrio pasa berbau, eta hemen txesekau garbi-garbi, azali gabe, piperra erreta, bale? Venga, hoi ingo jok, 2 piper guztiei, eta gero esan detena hori erabiliko dugu gure amuarraian azpin jartzeko plateria, bale? Eta hoi ingo etena da, nik amuarraia ez, ne amuarraia ikusi dugu telebistan, da ni amuarraia esaten. Ingo dugu da, urraburua, azaletik erre, urdea azpikon bildu, eta gero esan duen saltxau prestatuko dugu, labera sartzeko, bale? Bale.
Bitartean azalak entzen guno. Bitartean azalak entzen, nahiko lan jarriteta. Bai, nahiko lan jarri, Ondo. Gauza txukuna, piperra goxuitu jateko, Gauza harra gau, eharra. Zetxun jateko goa, matik hau Bai, ez da, emango zio, lasai honai. Urrengo erreportaian puxketa jango jo. Bueno, eta igande hontako itzordua. Ze ordutan, da nun, ez tiula esan, noiz izangoek? Azpetiko zezen plazan zezen plazan, bale? Iganden eguardiko 12an. Eguardiko 12an, bale. Adi ongo gea, bale. Telebistaz ikusteko aukera izango aldeu. Bai, Zuzenian. Ditutxuko dute, eta, bueno, eta berta juteko sarrerak salgai eukitzetio aldez aurretikan. Bale, nun topatuko ditugu sarrerak? Bilekutan jarri izan dut jo. Azpetiko Mendizabal erretegian. Bale. Eta Tolosako Kantabriko taberna. Bale, hoi Tolosan bai, eta askotan zezen plaza Tolosakoan itezu eta azpeitikoan da hor biltzen dut. Oida, eta pixkat bariatzeko, bueno, bi lekutan jartzen da. Eta gero egunen bertan, ordu bete lehenago, ordu terdi lehenago takilan jarri izan dut jo. Adibili behar geha, gastatu iten dia, edo normalen takila iristen bagea orduz egoten dia takilan salgai? Normalen danantzako izaten da. Finalen, kanporaketetan nahiko lasai izaten da asuntoa, baina finalak izaten du normalian tiroa eta jendia... Jendia ja berotuta eta... Gabe inorrez tagatuko. Baina, bueno, aldez aurretikan elotu ezkio... Hobeto. Komeni lotzea. Aldez aurretik erosten ba, deskontu txikin bada, o berdinak ostatzeu da? Berdina. Baspare. Bueno, eta... Pentatoia jungo ditu bain. Pentatoiare, Leicester martxan hasiko zaigu, ezta? Bai. Nola hasiak historia? Noiz aste hau? Apirilak goita betz, pentatoia dauzka bi parte. Banakakoa eta parejatakoa. Ados. Eta, bueno, oain banakakoa hasiko da apirila goita behatzin. Bigarren maila kotxapreketa bat izango da urten, lehen aldiz, egi esan. Gero hor pasako dia, dauzkate bi kanporaketa eta finala banakako txapelketak. Dauzke bi kanporaketa, orduan. Osa, eliminatoria bezala daude orduan, ez da? Bi eliminatoria daude, finalea haundi itxi aurretikan. Orduan, lehenengotikan lau pasatzen dira bigarren kanporaketara. Ados. Iaztikan 8 daude fijuak, lehen mailan. Orduan, esango genuke, bigarren mailatik lau pasatzen dira lehen mailara. Eta orduan, gehatzen dira 12. 12 bigarren kanporaketan. Eta hortikan ja 6 finalera. Osa, batzu izango duen kabeza de serie esateana, ez da? Hori ez zuzenian ja aurrea. Hori dek. 8 iaztikan fijua gehatzea. Eta gero, bigarren mailatik lau inkorporatzea, 12 osatu arte. Eta gero, azeno kanporaketan 6 finalea. Baten bat, zen izango ditu gaurten hor? Hor, iazko 8 fijo daudenak. Bueno, Andoni Zeta, Xavier Zaldua, Jokin Basozabale hor dago, izen mordo bat dana buru nahi zea baino. Ondo, eta bai, lehen urten ibilidian sortzi horiek, ez duek kaleko. Ez da erronka ikamugerta bezala horren, ez da? Ez, aurten ez. Erronka bakarra, pentatoia irabaztia izatu be. Bai, egila esan. Zein darra azten ari pentatoia, Bai, egila esan, berreskuratu denetikan indar ondila hartu. Hau 2018 berreskuratu zen, aurretikan 1990an izan zen azken saioa. Leheno saio asko itezian bai? Ez zean urtero iten saioa. Badaude datuk, eta igual urtero ez zean iten. Igual 3 urtetikan behin, biti, segun temporada izan zen igual 5 eta geho intzana berriz. Osa, ez zan izan gauza... Ez zan zeuze pinkua hola... Guain regularro da, orduan, guain txartu txampaiarra. Bai. 2018an aurria ja junta forma hartzen. Bikain. Eta hori esango nuke individualai buruz, txapelketa banakakoi buruz. Eta parejatakoa, izango da ekainak 11an, saio bakarri izaten da. Eta, bueno, 6 pareja mutilanak, eta neskakoen ez da ziur, baina 3 parejateko dira. Bikain. Eta hor ze egin behar du, kontatu, ni ondan itxok eta basekiat, baina ez dakin antzako. Azteituk harri jakin, lehen esan dekan bezala, ez da? Harri haundi jakin, bueno, bolakin, ez da? Bolakin azteituk. Zenbat, beti 1 kiloko alda bola. Bai, beti... Gizonezkotan 100-ekoa, emakumezkotan... 63-koa. Hori da. Bikain. Eta hoxe, aurrena ingute
zea jaso, hau nahiko da, Joseba? Ba, bueno, ja horra bukatu zara, ja hori, no? Bai, bukatu zara, bai. Hemen txe, urrazikokin biltzeko nitxok, baina, puxketan eko txikia eskat, eta ikusi zuen zein deoten, urra buruai. Alde batetik bakarrikan, azalan aldetikan. Zeratikan, gio laben botatzen nien, gainean botako deun krematxo horrekin, bukatuko da egiten, bale? Bai, txukuna geratuko gero. Bueno, eta bolan gehatu gaituk. Orduan, bolakin azte dituk, ezta? Bai, bolakin itizkie, txapelketa gogitzen lan desberdina dituzte. Bai. Parejatakoan berroi jasoaldi izin ditue, bin arten. Eta gero gizaproban bina plaza. Bai. Gero daukan erdiko ebaki bien arten. Vale. Eta zenek noiz ebakita hori behaiek kudeatzen du, batekia da nahitia eta bestia behira gotia? Ez. Minimo bat egon berko. Egurran alde bakoitzeko, erdi bakoitzeko, bai? Minimo 15 golpe, inberretu gutxi egiten dunak. Minimo 15 golpe. Eta hori gertatzen da, zean bai, bola jasotzeakoan, eguneko berrogeia edo inberra daka gutxi egiten dunak. Bale. Orduan, pues, minimo... Horekatzeko, pixkat, ez bat egiteko ia dana, ez da? Bestela beste bat behira eta bestia... Bai, bat animatzen, no? Orduan ni baliko, ni ere baliko, nian juteko. Bai, nike? Eta bai, hau gizaproban, da, bueno, dana dijoa, pues, bin arten inberreko zea, eta dauzkate lan minimo zukin beharrak, gutxi egiten dunak. Bikain. Bueno, eta hor, binakakotan, esan dekori, bale, eta banakakotan, hazen nahi dituan, arrilla eta gero zetorrek... Gizaproba, arrastaka emate guena plaza inberduera, no? Bai, 200 kiloko arrilla. 200 kiloko arrilla, bale. Geo, horrekin, geo jarraitzeiu, txingak, ez da? Horrekin aizkora. Aki ba aizkora. Gero aizkora, gero txingak, eta gero korrika. Eta gero korrika. Oide, paliza izatekena, Bai. Kiston paliza izateke, Eta palitza hundina da, segiden iten dalako. Azkenean, banaka ingo baliz arna sartuz, ba. Claro. Baina, oide, batetik eta deskantxuin gabe bestiak, jatakatutan ikuste dituko, jata doblauta bat bestea, Eta korrika ematik, korrika ba, arna sartzen, bai. Ezin korrika ine, Gorrin da gartzia. Claro. Txingan, kargak eta azkenean karga guztietan makizuna, korrik astezean ba, kiston pixua da. Hoi lengo kontau zitxigun, adibidez, hor bukaeran arrilla inberko bazan, asko ketzuela ez da altzako. Hor boket reto bat oen dikan. Zez noa moitu? Ez, alrebes itia pentatu da jaunen. Dena alrebes? Dena alrebes. Eta erdilla alde batea, eta gero erdilla beste aldea? Ez, bueno, aurrena korrik hasi. Ikia baleo. Arria erdilla galtza, plaza erdilla egin, eta gero besteana hueltan etorri. Hueltan etorri, ikia baita. Oie, segula pentsa, igual, eno maten hueltan ezke. Idea berbaitu galdetu jak, vale? Nei gauza berri gustatzen ezkik eta. Ondo. Ez. Hemen bagiztak txerrik itxarga, ondo garbitu dituk, txukun eta garbi. Ondo. Pepitan bat igual egongo. Pepitan bat, bueno, bategatik etzigu izerringo. Bueno, eta esan diu pentlatoia baiziokela neskata mutia, duatloia emakumiana oendik ez aldain. Momentun ez da in. Bueno, irikita dago, itxekore baina izan ezko, baina ez da honeskekan zutika ebakitzen asmatzen. Oendikan, espero ez baietz, espero animatzia neskak lan hortare bai. Eta igual kanbilloen bat oin berkoa, Bueno, animatzia, ni uste baleko diela eta animatzia, no? Zutik amostien da... Kanbili gabe nik uste gaitasun igual daukatela itxeko. Hori bai. Eta gauza da, hortako dedikazio gehiago berko leukela, o dedikazio jarrin berko leukela, hoi aurre amateko. Eta, ojala. Atea da lehia. Bueno, hemen imeduna, hau prest dakau. Dio, saltxa prestatzen etenian, gainean jarriko jau, eta labian, 3 minutuan, 4 minutuan ora grillan, preste ongoa. Bueno, eta hau dana hola ikusita, ja, gozia sartzen nahi zaigu, ez da, lehen esan deken bezala. Lehatza sali alaiz, lehatza. Euser gauz. Ba, ikusiko, Bilbon, Monti Tabernan, gauza mordo bazka, baina lehatzan pintxo eiteie. Jak, oazen igustea. Kaixi, Joseba, egunon, eneko tandika gara eta gaur Bilboko erdigunean gaude, abandon. Geure taberna ezagutuko zuen, Monti Taberna. Pasa barrura. Monti Taberna 1974 urtean ireki zituen ateak, Julio Penaren eskutik.
eta urteak pasa ziren, eta bigarren jabea, Juan, izeneko gizon bat izan zen. Esateko be, gaur egungo jabeak enekok, sukaldaria Juanegaz egin zuen lan 18 urteekin, eta gero urte batzuk ondoren, enekok hartu zuen lokala, eta horren arte. Eta kuriositate bat kontatuko dizuet. Geure izena, edo Montien izena, 1970ko hamarkadan egon zen humorista talde baten izenetik dator. Bilboko taberna mitik honetan, bezero desberdinak dekogu, egunerako bezeroak, eta gero eta gehiago jasotzen ditugu kanpoko bezeroak. Eta gastronomiari dagokionez, geure ezberdintasun nagusiena, geure pintxoak dira, nire ustez, hainbeste motatako pintxoak ditugu, aragiazkoak eta arrainezkoak, da nire ustez geure ezberdintasun nagusiena arrainezko pintxoak dire, ze kalitate bikaina dekogu nire ustez, eta Monti tabernako barra, egunero, pintxoz beteta dago, naiz eta goizetik dana saldu, arratsaldez sukaldean egiten dugu beste reposaketa bat, eta alegitzen gara beti denetarik eukitzea. Aurkezpenak eginda, orain sukaldera jango gara, geure pintxo izarreteko bat prestatzera. Etorri nirekin. Orain, geure sukaldean gaude, enekorekin, geure sukalde buruarekin eta lokalaren jabearekin be. Eta gure gaurko proposamena, amulegatxa arrau txirinetan frijitua pintxoa izango da. Hauek izango dira geure osagaiak. Alde batetik, Kantauri itsasoko amulegatx freskoa dekogu, tamendik arrautxa, irina eta gatxa. Lehenik eta behin, hartuko dugu geure legatxa, moztuko dugu eta gero eskugaz, zapalduko dugu fibrak apurtzeko eta forma berbera emateko zati guztiei. Pintxo hau 7 urte daramatzago egiten eta oso pintxo arrakastatsua da eta asko gustatzen zaio geure bezeroei. Eta pintxo honez gain, beste erraineko motatako pintxo ugari ditugu. Adibidez, gure antxoak edo gure bakailua pilpilan. Gaur egun, Monti tabernan, 20 pintxo ezberdin inguru eskaintzen ditugu gure bezeroei. Gero, gatza botako diogu legatxari eta irinatik eta arrautzetik pasa ostean, gure oliora botako dugu. Gure olioren temperatura epela izan behar da geure puntu-puntuan eusteko. 2 minutu ondoren, prest izango dugu geure legatxa, barrara eroateko eta jateko. Bueno, Joseba, hemen dukogu gure legatxa pintxoa eta espero dugu gustokoa izatea. Badakizu non gauden, Monti tabernan, laster arte! Haupa endika eta haupa eneko, ze gauza txukuna, Egia esan, lehatza ze gauza honek, Garrak. Ni askotan ezateat, arrai batekin gatu berko banitzan itxasokua, lehatzakin gatu. Lehatzak, niri bolbai, Esatik gana esken nian hainbeste esate osaltxan, o albardauta, o zerrera eta ondo esartek, parrilan, eta fin-fina beti, Gauza erra. Mila esker eta gugurian jarraituko dugu, besarka da handi bat. Bueno, hemen txeaka gorringua ateatena eta hemen zuringua. Hemen txeazkau konfitatu ditugun olioa eta baratzuria. Botako ziot, dana etzio botako, pixka botako da, eta gero ikusiko eta olio gehiago hartzeiten. Eta zuk hemen jungozak krema pestatzen, esan deula oston barron jarri behar deuna, bale? Hemen erraz, ingozuna da. Muskuluak bota, siapia bota, hau erdila nahikoa, bale? Gazta hau inagazu erresago harrapatzeko bezengailuakin laukitxotan bota, haula erresago harrapatuko. Eta esan dugu, alkaparratxo batzuk botako ditugu, baino laurdena hola bota, gero beste batzuk gainean jarriko isio, bale? Venga, hoi ire kontu, eta nik, inbiar detena da, goiaratxo bat hartu. Bueno, eta ik ez aldek parte hartzen. Basekia segalari izan dagoa izela, hau antolatu guen, baina inoiz ez aiz haien hausartu bertan parte hartzeko. Bertan parte hartzeko gai izan berdu, lan egiteko. Eta, entrenatu inberri. Bai, probatu izan dut, baina... Gogorra. 1 kiloko bola... Sufrituitek. Bai. Horta garezko igual lortuko nukela, igual bai, baina... Gerrik izorratzen, oze. Bai, nahiko beltzek... Zemat altzaldin berdia gainea? Asko. Asko, ez da? Azken urte guztien asko, entrenamentu asko. Karo. Eta gero plaza txapaketa bagoitzen kantzile desberdina dek, baina alare asko. Bai, indartxu egon berrek azenian, horregatik ez tekin. Baina, bueno, jute, haiz
botillo bezala eta laguntzen da, ezta? Bai, bueno, hasiera baten ala hasi nintzen, antolatzen da pixkat Iñaki Rezkinekin, hasieran inkorporatu nintzen Euskal Pentatloian laguntzaile moduan. Eta bai, oain gaur egunean, ibiltzen naiz kanpoko lan egiten pixkat, kirolari berriko nahi dutenak hasi hortan bideratzen o launtzen pixkat, baina, bueno, entrenatzaile moduan, botilero moduan enez ibiltzen plazan. Baina ibili zinan, no? Eukizen un hor triskantzan botilean batekin, no? Kontatuza. Hori da jo, baltzaik? Bai, txiki bat esan zidak. Bai, nire lehenengo Euskal Pentatloi saio bat antolatu nuen, Astigarragan. Eta, ateen nintzen, Iñaki Errazkinekin laguntzaile modun. Jo, hasi ginen, bola jaso jasotzen bola, gizaproba jun ginen, eta handi bukau eta aiskora jun behartzun, eta esan zian, gari ura eateko da, ura, eta justu uranakan urruti, bolak atxu ginen lekun, eta, lehen bailen emateatik ikusi nuen, aizkoraka jabaten gainean, insaluz botila txiki bat, hartu nunua, lehen nion, behi eman, eta hasi zan eaten da, ez tulka eta, ez da, joan eta berriz eta, ostra eta, disolventea. Eta zeitezia da disolventea maigania. Batek eman zian... Igual kontraioa trampak iteko jartizki disolventian poltza gartika. Ni bintzate earki erori nintxoan. Bai. Da gauzadek... Eta vuelta eman zitxon gorputzai, bukatu zinean saio hori? Bukatu zian, baino... Gaizki? Bukatu zian, baino gaizki. Bai, no? Gaizki, gero ambulantzia jun, kaja bat esnean berri zantzian. Jaun la amar. Eta disolventian adek, bola jasotzeakoan kola ibiltzen die. Bai. Eta kola garbitzeko batek emantzen disolventea. Bai. Eta intzian aizkora kajan gainen utzi. Nio marka egitu izterrin gabe. Eta nik gura zalakon hartu nun, kulpa neria, eta neria. Trampa. Earra liada, Earra liada. Hemendik aurrea ez geho zein ura emango. Ez. Handi aurrea neura hemen ibiltzen dira. Ona. Susto alatza, Susto earra, ez da? Susto alatza, guztia bezki pasan. Gatsi da, gertatzeituk ibiltzen nahi gertatzen zaio azkenian. Bai, azkenian... Hala izatek. Bueno, hemen, a ber, ze musiten deun asketa, Hemen, arrotu deu zuringuak, gorringokin, eta baratzuriakin indeu hemen maionesa, antzekua, bai, maionesatxo bat, eta bain inberdeuna dau, suabe enaztu, arrotu deuna ize guzti hori ez galtzeko, horrelaxe, suabe, eta emango jo duna dau, arraiai gainetikan, laberatzeko. Eta ingoetena dere bai, hau, labea sartzeten nian, enian, aldi berian piperroi esartuko ditut azpin, epeltzen juteko piperra, nola pixkat ostu zaizkiun, gizotana bero okitzeko. Eta hau, guain, holaxe, eman bi guelta, bale, eta guain goiaratxo bat hartu, eta gainetik jarriko ziot. Bale. Hemen, arraiei leno ez dio gatzi bota. Zeratikan, honek, basekak ja sustantzia, eta gero, urdai azpikoak ebai gatza emango zio, beak emango zio. Orduan hemen guain, horrela jarriko jo, pinta errazekak, bai. Teik esan deken bezala, bokauan jateko, dana barra, daz. Hoi gozei bere jaleik, Gozei gabere, Guantxe esan dekak itxa. Gu gozia ez diu berre. Apetituak inaikoa zekau, Hortan jateko, hortan falli itzakau. Hala, obere gaina, Eta horra jarrai dezala. Jateko gozeik ez da gana, ez da gauza hona izaten. Ez, txarra. Eta jateko ez da gana, guainiko kerro. Kerra, guen. Bai. Desaraztizu behin digola, asko dago. Bai, motel, katxiz lan amar. Ai, bueno, hor, listoakak, ez da? Bai. Vale, ingoekenaek hauetako batzu bota aldituk. Ez, oantxe botu. Vale, oie bota, nik hauek jasoko iskit, eta ingo deuna da, esan deten bezala, hauek epeltzeko azpin jarri, horrelaxe, eta gainen arraia, erre dadila. Grillan daka topea jarrita, eta ikusiko zue, zeko xuateako enoi. Vale, ingo deuna da, hemen kukullu gatea bitartian, ostotxo kondondo jarri, eta, bueno, entrenadore bezala ere bai biltzezea, ez da? Bai, bueno, entrenadore bezala urte batzu pasa ditut. Amarra bat urteo bagixi igual. Zena bat esan nuke, pasa ditut. Bai, neska, bai mutil, gizaproban ibiltzen nintzen, Euskal Pentatonia bortien gizaproban ibiltzen nintzen. Vale.
Eta bai, urte batzu pasan ditun. Gero ja, inkorporatu nintzen Euskal Pentatgea, bueno, kriston lanpila behar kentzeitu honek. Eta danea ezin. Dene ezin, da, bueno. Beti launtzen, behar balen mode launtza beti, baino... Eta faltan botatzezu, entrenatze puntxu hori, jendia eurra eman. Bai, Nola entrenatze alde gadidez? Asko aldatu leheno nola entrenatze guan da, guain nola. Lenguan egon nuan hemen, zea, Donato Larretxea esan zitxiun zego saltzezin. A ber, txundituta utzizitxean, honea etorri guan Andoni Izeta, tare kontau zitxiun zego saltzezin. Eta gu atzeak arorekin zuan. Atzeaka, esan zin zego saltzezin, gaztak, freskuak, kilo erdi, anakarduak, proteina botatzitxola, abena, dana batitu eta jatezula, porque ezintula ez da jandana. Eta gu, aia maoideko zaila. Eta Donato etorri gazte honetan, eta kontatu ziguk bere gozaia nola guain dela 30 urte, ninpentatea gaur egun ez dikela olako gozai egingo. Jata goizian xerra jatezila, gero pote bat pestatzezila ere bai, 6 gorringokin, azukriakin, ardo beltza, platanua, dana birrintzezila eta hoi dana jata. Gero eguardin, baba txikik, txuleta, bestia esaten. Aia, ma, nola aldatu dian garaiak ez da? Ikiragarri. Ira esaten ditxo ni, leno guain txuringoa jatei eta hileno gorringoa jateituan. Dan aldatu jo. Eta bain zer da hona eta zin da txarra? Bai, ba. Ez tekin, baina haiek ite zilena gaur egungoak ez egiten. Ez egiten. Igual hoize gozaltzen hasi bergaituk. Igual oide, igual. Proteina mordoak geitxo, no? Oitana sartu inberda. Oitana sartu inberda. Sartu eta digerizu eta... Jode. Ai, ama. Oiek, sasoia dakana jende honek, nola jateguen hoi dana, baina dana erre itelle. Egia esan, bizita honetan, alaek, indin berdikenek, jatekenak ero erre. Erre inberdik. Hortzo sekretiko ondena. Hortzio sekretiko ondena. Bestela, bakik nola azte gaituken, aurreaka, albokta eta atzeaka. 100 kiloko esaion. Bai, ba. Bueno, hemen ningo jakenaek. Laguntzeko, hauesek bete, bale? Hola, esan diun bezala, baitu sakatzen dek bat, ahi bezola prestatzen dek, eta hau izango guan pintxito bat, horrela, bale? Hola jartzituk, eta guain jarriko zionik xerra batzuk oliba beltzanak, eta hauek, beitu zeitxura hartzen nahi da, hauen minutu batian, beitu ja, salaiten nahi zailo, ze minutu batian, listos eskat, pasen goza eskite bestela, hemen jarriko eskikampuan ja. Eta tita indituk, ikusi alde zua 3 minutua, betu ze gauza, ea rendi gorkoan ebai. Piperra hauek berotu zaizkio, Vale. Iepala, kontu zibili, Jose. Vale. Venga, eta bagiztak, platera eratzea historia. Eharragatu zaigu urragurua, berezila. Berezila. Internetzak da, zegoik? Zukalden zemuz, ze gauza prestatzeituk, etxian da, zetokatzen zaik prestatzia. Gauza basikuak, Bai? Bai. Baina eukiko Zer errezeta. sozien txerrikumia eta gola burruntzin da, bueltaka. Vale, txerrikumiaitek burruntzin. Bai, laun bazaukete gran jaukena eta... Bai, nungua. Berrobikoa. Berrobikoa? Guain gratu ni, guain txe historias abogados bertan. Ah, bai? Bai, iriarte jatetxekoakin, gora intzik emendikan, eta anaiakin honituan angoian. Mikelekin? Bai, Mikelekin. Mikela, bera txalesmez. Bai, tratu, nien behakin gainea. Ah, bai? Zan itxo, ni aurten txerrekume bana alditea manere baserrira, eta bai, eta zenba palmerita berdituk, esan itxo. Eta esan itxan, egarri nahi tuken palmeritak, hemen dik eamango eta txerrekumea, bale, itzen jau. Ue, tratante hona, Bai, Adegin harri, Palmerita asko emango zizio. Hijito txuritek, Hijito txuritek, Jatorrak eta langilea ditu, langileak, oso langileak. Jende oso ona, oso langileak. Bueno, hemen txe, esan deun bezala, ohetxo bat ingo dio, arraiai, piperrana, ze gauza ona, piperrolako batzuk. Txerrikume batekin ondoan, Diela. Bat, 2 eta 3, bale. Hau, listo, horrela xe. Artista iz. Guain, hemen, ingo ju, arraia jarri. Bale, arraia antzako, a ber, torri jose. A ber, txak. Hola bat, 2 jarriko zizkio, no? 2. Eta gero beste bilak, beste plater bat ingo ju. Horrela xe, bale. Eta, historia maitzeko, hemen txe, bitu. Alkaparrilla pare bat, harri beste batian beste pare bat. Vale, hau jarriko jo hemen horra. Arito batzuk. Olibana. Vale, eta garrillak hori. Eta guztiak platera eratzeko, indazekaula historia. Hemen txe ingo jau. Bat, 2, 3, 4. Ona, launa emikle ordun. Ona. Artista. Zer txukunaz eskain txerri guztik egia. Bueno, lagunak, hemen txedak hau.
gaurko errezeta, urraburu berezi-berezia, entxalada berezi-berezia, eta igandian, danak prest, bagizue, hoete ben, eta oendik eta hobeto, Azpitiko plazan. Hori da, arrazoia. Eskerrik asko etortzegatik, Iri, jarraitu zoa. lanoi gozatu arazten, eta holako saio politak prestatzen joan. Hola, Gukun gaituk, animatzea. Eskerrik asko zuei. Agur lagunak, Venga, igande aio. arte, gu bihar arte.